Gure urrengo gonbidatua olatu erraldoietan ibiltzen delako, horien bila munduan barrena, eta bere abenturak kontatuz, Surfin 360 dokumental saia grabatu du primeraren ikusgai. Gaur, hemen, viva Xabi López! Kaixo, Xabi! Arratxaldeon, zer moduz? Ondo? Bai? Arratxaldeon, Xabi, onbietorri eskerrik asko. Eixeri lasai? Bueno. Xabi, esan behar genizun urduri altzauden, horrelako elkarrizketa. Azkenean programakin, egun guztiak kamerekin, gora bera elkarrizketak. Bai, lasai. Bai, eta gainera, 30 metroko olatu baten aurrean, hori kudeatzeko gai balimazara, hau ere kudeatuko duzu, ezta? Bueno, atzaukinun kamioiko karnetan azterketa eta oso urduri jaren nintzen. Bai? Eta neon, nola nago, olatutan itxasuan lasai eta hemen, oso urduri neon. Bueno, 30 metro baino gehiago neurtzen zituen kamioiak edo ez? Ez. Gutxiago, ez da? Zortzi. Xabi, zure biografia begiratzen aritu gara eta harreta ditu diguna da, agian askotan galdetuko zizuten, baina... Iruñako naiz. Bai, ez da? Zuk esan duzu? Pamplonika, bai. Bai, Iruñakoa zarela, baina olatuen inguruan ibiltzen zarela, noski hain urruti ez dago itxasotik, baina, bueno, harreta deitzen dugu, nolatan? Bai, beti hori galdetzea jate, eta, bueno, azkenen nire amona eta nire osaba hemen bizi dira, nire familia amona berez Goierrikoa daukat, baina, bueno, nire familia, nire gurasok eta anaiak Iruñan bizi dira. Eta ni 15 urte nituen arte, han bizi izan naiz, baina, bueno, surfarekin hasi nintzen 5 urte nituenean, azkenen nire osaba surfeatzezun, eta nire gurasoak beti kirol guztietara bundatzen zintuzte. Gintuzten? Bai, gintuzten, barkatu. Eta orduan, hasi nintzen anaien atzetikan, hori, eskalada, hokei, surfa, eta bueno, surfan geroz eta gehiago hasian nintzen, eta txapelketetak, eta orduan, 15 urte nituenean, esan nun, igual Donostira juteko momentua da, itxasotik hurbilago goteko. Eta zu surfarekin edo surf esan dezagun kakotxa artean arruntarekin edo olatu arruntekin nahikoa ez, baina zu olatu handien emozioen bila joan zinen. Bai, bueno, a ber, hori, Donostira etorren nintzanen, egon nintzen, txikitatikan eukinun Rodrigo izeneko oso entrenatzaile garrantzitsu bat nire bizitzan, hori, teknikoki eta txapelketetan asko lagundu diana. Eta, eukinun 16 eta 18 urte bitartean, dira, hori, Europako mailan egiten ditugun QS eta Junior izeneko zirkuito horietan lehiatzen ibili ginean, buru belarri, baina, egia esan ez nuen ere maila erakusten edo ez nintzen gai, emozioak kudeatzeko, eta eukinun pixkat burnout izeneko, hori, pixkat gaizki pasan nuen, eta egia esan, hori, 18 urte dauzkazunean, nire usteetan, hori, goi mailako kirolari batentzat, oso momentu larria da edo delikatua. Azkenen, zaude, alde batetikan, ikasketetan, pixkat, hori, 18 urtekin, oso gaztea zea, baina ja aukeratu garezu, pixkat presia daukazu, ahertze ingoeten, edo unibertsitatea, edo ingoet aino sabatiko eta entrenatzen buru belarri, edo txapelketak, eta, juniorra 18 urtekin bukatzea eta gero ja bakarrik QS-a falta da. QS-a egiteko diru asko behar da, babesle pilo bat eta oso zaila zegoen. Eta ni erabaki nun, ezin nuela, behar nuela, denbora bat hartu eta pixkat aldendu. Eta aldi berean, ni beti txikitatikan, 15-16 urtetikin, nire entrenatzaileak asko insistitze zian, olatu handitan ibiltzea. Azkenen, olatu txikitan ondo ibiltzeko, olatu handitan ere ibili behar da. Orduan, txapelketetan olatuak pixkat handiago daudenean, beldurra ez... Galtzeko eta... Hori da. Orduan, nik geroz eta gehiago gusten zitzezkidan olatu handiak. Eta izan zen, Euskal Sur zirkuitoa, mendaukagun zirkuito batean, Orruan izeneko badian egiten da, hori da. Bueno, getaia da. Ondoan esan dut, Zumaia ondoan esan dut. Ondoan esan duzu? Bai. Kontuz, Bai. Zumaia ondoan. Bueno, hori tendan txapelketa bat, berez olatu arruntenak izan martzen. Eta batean eman zian, hori azkeneko 10 urteko baldintzik aproposenak. Eta orduan, Izuztarri, izeneko olatu erraldoia agertu zen, eta erabaki zuten egitea txapelketa, normalean, olako itxasaldi bat sartzen denean, txapelketa bertan bera uzten da, baina, erabaki zuten txapelketa aurrera eramatea. Aurrera egitea. Orduan, nituen 15 urte nituen orduan, eta oso urdin egon, baina, nire ententzak esan zian, bi aukera dituzu, edo tabla handia hartu, pintxoa deitzen diona, eta atzera joan Izuztarrira, edo beste
beste surflari batzuek bezala nire txandan zibazenak behan gehatu, olatu txikiak hartzen. Eta zu nahiago izan zeren atzera joan. Hori da, hartu nun pintxoa, eta, bueno, izuztarrira juteko, junbartzea, oso handia dagoene, junbartzea arraunean Santilloko ondartzatik. Orduan, goatzen naiz, hortikan arraunean jutea, eta izuztarriko olatua albotikan ikustezu, eta impresio pilo bat emateu. Goatzen naiz, farnazten juten, arraunean egiten un bitartean, eta oso urdurin egon. Segi. Bai, eta lehendabiziko, orduan iritsi nintzen, eta lehendabiziko olatuan, goitik bera erori eta bera hona puskatu nuen. Ara, beraz, hori banekian izan zen entzun behar hasiera. genuela. Hori izan hasiera. Eta hala ere, jarraitu duzu, olatu handien atzetik, olatu handien bila. Histori hori oindikan gehiago daka. Nork erreskatatu zian hortikan? Hasi Muniain. Hasi Muniainek erreskatatu zian uretako motorrarekin zeolako segurtasuna egiten. Bai. Eta, bueno, erreskatatu zian, egon nintzen uretako motorrean pareat minutu, eta esan nion jarraitu nahi dut. Eta bueltatu nintzen. Mina hartuta gero? Bai, eta beste bi olatu hartu ditun, eta lehendabiziko postuan pasan nintzen. Ara. Eta hurrengo egunean finaleta ezin izan nintzen jun. Belaunagatik. Hor ja esan zizuten, bale. Guk ere sentitu nahi dugu olatuak ikusten direnean gertu, ez da, sentitzen den zuk aipatu zuen zirrara hori, ikus ezagun surfin 360. Kaixo, Xabi López naiz, olatu erraldoien surflaria. Olatu handiez gain, munduko bazter guztietara bideatzea gustoko dut olatu honenen bila. Saio honetan, munduko 12 olatu ezberdinetan bizitako esperientziak ikusi ahalko dituzue. Ongi etorri surfin 360ra. Bueno, esan behar dugu primeran plataforman ikusgai dagoela, nahi duenak ikusi, hortxe primeranen, eta non ibilizara, hor belarra aipatu duzu momentu batean, ze lekutan ibilizara? Oaingo ikusgai daude Namibia, Hego Afrikan, hori izan zen lehendabiziko kapituloa, gero daukagu Nazare, Portugalen, baita ere iparraldekoa Belarra eta Galizia ere igo dugu. Eta oain duela pare bat aste bueltatu naiz Islandiatikan, izan dela nire ustetan kapitulorik politena. Bai, Zergatik, zer dago ban? Izan dugu kriston abenturak. Azkeneko momentuan, galdetu diat ez, nola da programa honen grabazio plana edo, badaukatzu plan bat, baina azkenen itxasoak agintze du. Den aldatzen da, ez da? Hori da. Orduan baldintzak egun batetik beste aldatzeia, eta Islandiara juteko aukera sortatu zitzaigun, baldintzak direla eta jun ginen. Zer gertatu zen, jun nintzen nire kamarilari batekin han egonda zegoela. Baina, bapatean, sumendian alerta auki genuna dela. Eta orduan, hemendikan ikusita geneukan olatuak batzutan Google Earthetik ikuste ditugu. Fondoak eta... Hori, gu ere ibiltzen gara. Bai, ibiltzen gara. Eta, bueno, jun ginen, eta gertatzeana da, guk ikusita geneukan olatu bat zehola dentro de una zona de exclusión. Orduan, iritsi ginen lehen da biziko egun, eta batean poliziaren kriston kontrola, orduan, saiatu ginen juten, eta batean, etorri zen segurtasun eta polizi guztia, hemen ezintzeat egon, kanpora, Aventurak, ez da? Gero, ateatzean, ikusiko zuten, nola bukatu. Azkenean lortu zenuten. Zakit, ikusiko zuten. Ondo ari zara ikasten. Ikusiko dugu. Oso ondo, Bueno, une politak bizi izaten dituzu, baina denak ez dira oso erosoak izaten, eta ikusiko zaitugu olatu batean, ea ze gertatzen da. Hori zen denbora. Bai, baina ikusi ez dute, guau egin dezute, baina ez dakitzen bat zian, 12-13 segundu. Hori pentsatu bain, hartu arnasa eta arnasari eutxi 10 segundu 15. Egin daiteke ez da? Etxean edo norko hain telebista ikusten 30 segundu errex egingo du. Bai, baina horrazpian beste estua sumatago ez da? Hori da. Askotan galdetzei jate, zenbat, 2 minutu, 4 minutu? Ez, inoiz, nire wipeoutik okerrena izan diala 15 eta 20 segundu artean. Eta benetan esate dizuet, emozioak eta, bueno, argi dago, arlo fisikoa ezinbestekoa dela eta oso garrantzitsua dela. Osa, ni astero entrenatzet hemen ama izena duen
gimnasio batean, eramate jate nire entrenamendu fisikoa eta dana, baina arlo mentala eta hori ezinbesteko da. Azkenean, urazpilan emozioak, esan dezun, emozio kudeak eta hori da garrantzitsuena. Azkenen, hori, erortzen geha, taupadak oso azkartu, eta igual, 180 taupada bitartean, eta hor batzutan erortzen gehanean, kolpearekin, hori da, airerik gabe gehatzen geha. Orduan, hipoksia izeneko, oksigeno gabe gehatzen geha, eta oso zaila da hor eustea. Baina ez dago besterik, eutxin bar ez du. Eta horrek harri diguzu txaleko bat edo horrelako zerbait ezta? Bideoan ikusi da. Eta horrek badu bere laguntzatxoa edo bere trampatxoa esango genuke? Zer gertatzen da? Bueno, ikusi ez zuten bidean, haun eraman. Eta, gure ekipazioa da neoprenoa, guztiok ezagutze zute. Bai. Gero, inpaktoko txaleko bat, dala espumazkoa, segur ikusi ez zutela Decathlon edo saltze duten bezala, gure ez da Decathlonekoa, baina material horrena. Eta gero, hau daukagu, hau dala txaleko intxablea. Hau da, hor ikusten da, goitikan jartzen dugu eta dauzka lau tiradore, eta tiradore hauek dira, badakizute itxasontzitan edo hegazkina joten gehanen azafatak egitegu hola edo hola. Hori da. Orduan, hemen atzean ditugu bonbonak, botellak dira, CO2ko botellak, eta orduan, hemen erroskatze ditugu, eta gero, hau, dijo, orduan, hemen tiratzen degunen, ara, Puztutzeko. Eta hori noski igotzeko indar bada. Bai. Baina esan dezuna, ze arrisku dauka honek eta gaur egun gehiago. Esan nahet, surfaren masifikazioarekin, sare sozialak eta hori guztia, erustetan ere, min pixkat egiten nahi dira. Badirudi hau jantzita, edo hor jun daitekela olatu handik hartzen, eta ez da horrela. Mezu hori zabalduko dugu, kontu zibili behar dela? Bai, hori... Bai, ze, ikusita oso polita gelditzen da, eta denoi sartu zaigu, ez da, surfin 360 ikusteko gogoa, baina kontu zibili behar. Zuri gogoa sartu zaizu? 30 metroko olatuak hartzeko gogoa sartu zaizu? Ez, ikusteko esan du. Ah, baz, 360 ikusteko. Tungo beha, nahi azunen, Uretako motorrean, pixkat. Uretako motorrean, Xabi? Hori ere, horrek ere izango du bere arriskua, ez da, Xabi? Hor ere gertatzen dira, ez da? Bai, euki ditut, pare bat. Asirekin. Gustora galditu zara dokumentalarekin? Bai. Bueno, haindikan grabatzen gaude ez, 12 atal dira denera, eta momentuz 5 filmatu ditugu. Urrengo hilabetean baldintzen arabera Kostarrikara juteako behitzen gaude, eta gero beste hainbat leku ditugu, baina esan dizudan bezala, dauzkagu plan A, B eta C. Azkenen daukagu leku honetara hilabete honetan, baina dauzkagu beste aukera batzuk itxasoaren baldintzen arabera. Bai, eta sumendien arabera. Hori da. Eta sumendien arabera. Ondo ikusten duzu horrela? Hori eta honekin, Nazareterako prest. Nazareterako prest. Bueno, bikain. Bueno, Xabi, esaigozu, surfin 360, ze ikusiko dugu hemendik aurrera? Zerbait aurreratu diguzu, baina ze ikusiko dugu primeranen, aurrerantzean? Esan ez dugu, oaingo kapituloak edo oain da gero. Orain zintzilikatuko duzuena, Islandiakoa izango da behar bada? Bai, Islandia horrengoa izango da, eta gero Kostarrika ber, eta gero hemengoak baita ere, Bizkaia eta Gipuzkoa. Azkenen, esan dut, munduan zehar ibiltzen geha olatuen bila, baina niretzat hemen etxean eta kantori kostaldean dauzkagun olatuak mundu mailakoak dira. Dauzkagu Bizkaia mundaka, eta hemen iparralden belarra, dirala olatan dien referentiak. Beraz, merezi dute programa honetan kapitulo bat eta tal bat. Eta bestela zu, olatu txikietan ere ibiltzen zara tarteka? Bai. Bai, eta Euskal Herriko ze ondartzatan ibiltzen zara, olatu txikitan? Zurriola da nire betidanik nire ondartza, baina, ere mugitzen naiz, Zarautz, Zurriola eta Zarautz, ondartza, oiek, gero ja beste leku batzuetara arroka dantokira. Oso, ongi, Xabi López, mila esker benetan bisitagatik, eta ikusiko zaitugu, primeranen, surfin 360, hortxe, eskerrik asko, eta ongi pasa urrengo zeretan. Mangituak utzi. Bai. Eskerrik asko, Xabi López, eskerrik asko.